Gaur ekimen berri bat aurkeztu nahi dugu, bagoaz izena duen ekimena da berau, eta bueno, independentziarako arrazoiak auzolanean idazteko saio batean datza, aurrerago azalduko dituguna. Baina, bueno, kokatzen dugu ekimena hau testu inguru konkretu batean, non independentziaren inguruko eztabaida Euskal Herrian ba, piztua dagoen, ez? Orduan, alde batetik nazioartean indartzen ari den joera bada, Eskoziaren adibidea daukagu horre nabarmenena, eta argi dago estatu berrien sorkuntza horrek ikustarazten digu ez dagoela errealitatetik at, baizik eta bueno, pues gaurkoa badala. Bestetik, krisialdiak eta Espainiar naiz Frantziar estatuetan nagusitzen ari diren zentralizazio joerek agerian utzi dute beraien menpe ba ez dagoela etorkizunik Euskal Herriarentzako. Gainera, 1512ko konkista eta Gernikako bombardaketaren oroimenak eztabaida bultzatu du eta hausnarketa honetan etorkizunerako bide berriaren beharra indartzen da. Eta azkenik, Euskal Herrian aro berri baten aurrean aurkitzen gea, non egitasmo politikoek bueno, egitasmo politikoen artean leia bat eta talka bat ikusten dugun, baina mozor hori gabea. Gauzak honela, independentziaren aukera da guretzako bideragarritzat eta komenigarritzat agertzen ari dena gero eta jende gehiagorentzako. Gure ustetan, aukera historikoa baten aurrean gaude, gure jendartean independentziaren aldeko posizioak hobetzeko parada begibistakoa dalarik, ez? Orduan, hondamendira garamatzaten egoera honen aurrean, geure bideari eutsi behar diogu eta aukera hau baliatu beharra dago. Aukera hau baliatu zertarako? Independentziaren aldeko hegemonia eraikitzeko bidean urrats berriak emateko. Hau, maila ezberdinetan egin behar delakoan gaude, eta besteak beste, ideien leiaren esparruan egin beharrekoa da, ez? Ideien leian kokatzen dugu, hain zuzen gaurkoan aurkeztuko dugun ekimena, bagoaz ekimena.